Nik uste, ikastetxetan, institutuetan, kezka handia da, eta berdin da testuingurua, testuinguru gehienetan, askotan nahiko giro euskaldunekin lotzen ditugun testuinguruetan ere, irakasleen aldetik eta kezka handia da. Nik gero egoera benetakoa zein da, nik uste nahiko logikoa dela gertatzen dena. Euskarak daukan egoerarekin eta bilakaerarekin gazteen hizkuntza ohiturak eta oso logikoa direla gehienetan, baina bai, kezka bintzat oso handia, gero benetako errealitatea, ez dakit. Irakasleen aldetik gehiena izaten da nola lortu ikasleek euskaraz egitea. Eta ordenetik dago testuinguru aldatzen bada, baina kontua da, askotan baliabide falta, ikasle euskaraz gehiago egin dezaten, eta hor badago etxipen frustrazio bat, tresna falta zaizkitzulako. Eta orduan ikastaroan batez ere hortik aritzen gara, pixkate horren inguruko pistak ematen, pixka gaia ondo kokatu, helburuak eta ondo kokatu eta estrategia batzuk eta horren ingurukoak eskaintzen. Baina hori, pixkat sentsazio hori kentzeko, esateko, irakasleek lan handia egin behar dute, ikasleek euskara ere ondo ikasi dezaten eta hizkuntza ohituren ingurua, lana handia egin behar dute eta bada beraien ardura neurri batean, baina muga batzuk ere dituzte, onartu ditzagun muga horiek eta saiatu daitezen eraginkorrak esaten muga horien barruan. Bi multzo egin ditugu, egun batean landu ditugu batez ere erabilera bera lantzeko estrategiak eta bestean motivazioa lantzeko jarreren inguruko estrategiak landu ditugu eta erabilerari dagokionez daude bat da irakasleek hartu beharreko jarrerari buruzkoa, ikasleen euskararen erabilerarekiko irakasleek ze jarrera hartu beharko luketen, ikasle batek guri erderaz egiten badigu onartu behar diogun edo ez, beraien artean euskaraz egin dezaten alegina eskatu beharrote zaien, nola eskatu ze mezu erabili, horren inguruko proposamena dira batzuk, oinarrietakoak, eta gero beste batzu dira ikasgelan egoera babestuak nola sortu, ahozkoari leku eman eta beraien artean euskaraz egin dezaten. Eta dinamikak, adibideak, desente egin ditugu horri begirakoak. Piskat ikasgelan ahozkoari leku eman eta euskararen erabilera indartzeko estrategiak eta hor piskat irakasleak baliabide batzuk eta prozedura batzuk izan ditzala. Ez ditzaile berritxoena guk asko, gu guztietan erabiltzen dugu, aurre hezkuntza, lehen hezkuntzan, bigarren hezkuntzan, zaten dugu gu lagundu nahi bali madiegu ikaslei euskaraz asko egiten. Hori, hasteko, euskararen erabileraren helburua gurea dela, ikastetxearena, institutuarena, komunitatearena, baina ez printzipioz ikasleena. Ikasleek ez dute interes berezirik euskaraz gehiago egiteko. Gustatuko litzaiguke, behar bada motivazioa landuz lortu dezakegu, baina printzipioz gurea da, orduan gu lagundu nahi bali madiegu euskaraz gehiago egiten, hasteko ez ditzaile berritxoak izan behar dugu. Eta ez ditzaile berritxoa dira, banakoekin elkarrizketa asko sortzen dituztenak, bai eta ez erantzunek ez dutenak balio, horre pixkat alegina eskatuz, baliabideak eskainiz, jarrera hori dutenak, eta gero beraien arteko egoera komunikatibo asko sortzen dituztenak, beraien artean euskaraz egin dezaten, horietan laguntzen dietenak, orduan jarrera bat, orduan, gutxienez hori egin behar dugu. Hori da oinarrizkoa, hori egiten bali badugu, nolabait irakaslearen ardura ondo betetzen da. Kontua da, aurre hezkuntzan, irakasle guztiak, ez bali badia gehienak berritxuak izaten dira, metodologiaren parte da. Lehen hezkuntzan denetik dago, baina asko erraztasuna handia dute eta ondo, bigarren hezkuntzan zailagoa izaten da, batzuk oso berritxuak izaten dira, baina beste batzuek gehiago gozatzen zaie, ze ikasleekin harremana diferentea da, baina bentsat hori lantzea interesgarria da, bai. Gu proposatzen ditugun estrategiak eta tresnak oso sinplea dira, eta gaina irakasle askoak erabiltzen dituzte modu batera edo bestea. Kontua da, kontziente egitean hor prozedura horiek eta dinamika batzuk oso polita dira eta ikasleekin egiteko oso egokiak, baina guztetu, kontua ez da guk proposatzen ditugun dinamika horiek egitea. Kontua da, egoera babestu horiek sortzea. Orduan, adibidez, dinamika kooperatiboak lantzen dituzten ikastetxetan, gero eta gehiago direla, asko erabiltzen da arkatza erdira moduko jarduera bat. Eta orduan, ikasleek, lortu behar dugu, hizkuntza erabiltzea ezinbestekoa izatea. Arkatza erdira dinamikarekin lortzen duzu. Zaila, beraien artean hitz egin behar dute, zerbait adostu, eta gero idazten dute. Orduan, zuk egoera hori sortu behar duzu. Ez daukazu dinamika berririk sortu berriz, ja erabiltzen dituzu horlakoak. Hori bai, dinamika hori, egoera hori sortzen duzunean, gero jakin behar zuk nola jokatu behar duzun euskararen aldetik egoera babesteko. Eta horri biltzen, aurkezten dizkigu dinamika asko, batzuk oso polita dira eta animatzen ditugu erabiltzera, baina garrantzitsuena da egoera sortzea, dena delakoa, baina egoera sortzea eta babestea.